Etazeno zioa. Urteko txapelik handienetakoan jokoan atera du irujo gezkeroma askorekin eraman oierrek botez jarri da joan. Zake ez da beste munduko izan. Bolea. Jaso goinik Aimar. Oier gozatu gabe. Son dio chio y rec. Gole a Lucía Juanek. Ya soy una rec. Juan engancho Lucía. Eutxi y Marrek. Ongi bilduz. Eta luce luce. Hola y sola. Aimar. Botez lautik. Osongi. Oierren eskuinka da ederra, ongi luzatu da. Bederatzitik, Jaso Goñik, Aimar sartu da. Ez enola baino ala, enola sartu dan. Golea Zirujo, luze, luze. Atzera, ez da baizki. Ezkerpa eten, ba eraman. Eta eraman. Eraman, agertzaik eun. Moztu. Eta tanto. Tanto. Oso bizi moztu du, atzeraka atera du. Aimar Olaizola, hogeita bat eta hogei aurretik dira. Martínez de Irujo eta Goñi hirugarrena. Laugarren finala dute biek ere. Irujo irutik bi irabaziak, azken biak. Goñik berriz jokatutako hirurak irabaziak ditu. Hogeita bat eta hogei. Hogei eta emeretzi aurreratu dira. Aimar eta Oier, baina azken biak urdinentzat izan direnez. Tantu bakar batera dute. Irujok eta Goñik. Txapela. Ondorengo tanto honetan, gorriek baino pilotaka da bat gehiago jo behar. Hori lortzen badute, txapela eurentzat izango da. Eta bestela, azken tantoan, Leon Castilloa. Irujoren azken sakea izan da. Eraman Mendizabla inola bai, Irujo. Eutxi Oierrek. Txokoan luze, ez nahi bezain txokoan ere. Oier! Gainen, gainen! Atzera Irujo, garro, garro. Eku txarrera, eraman. Atzera Goñi. Eta Juan Egazze pilota galdu duen. Hogeita bara jaun andreok. Arratsalde guztian egin duen hankasartzerik nabarmenena. Hanka sartze handia oraingo honetan Iberoarrak egin duena 20 bana. Eta orain bai zirte dozar. Aimar sake bueltan bukatzen saiatuko da. Denden airean. Norentzatote 2009 urteko binakako txapela.
Eta Irujo galdezka, ze pelota da, ze pelota da. Ez du zalantzan geratu nahi, egiaztatu nahi du. Gorriek atera duten azken pilota hau zein den. Irujo bai ez sartu. Bai sartu ere. Aimarrek ireki. Atzera Irujo. Eraman Oierre. Irujo. Atzera. Oso, Mendizabal. Emozi gara garri, Latza, tensio latza dago hemen. Ja, gazteke isildu txuk, indarrik ez, ja, nerviokin. Animatzeko. Oso ongi Mendizabal ezkerra ezkenduz. Zazpira. Oier. Ondo eskubize. Erki. Aimar sartuko da jokoan. Oso ondo indiko, partu erriti aurrea, Horrekarri di buelta. Ara, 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 egindako pilota batek erabaki du txapeldunak Irujo eta Goño hirugarrena iragarkietara goaz bueltan protagonistak izango ditugu. Donostiako Atano hirugarrenean dagoeneko baditugu txapeldunak Juan Martínez de Irujo eta Fernando Goñi irabazi dute 22 eta 21 2009 urteko binakako final nagusia eta oraintxe harrapatuko ditugu oraintxe elkar besarkatzen ari dira Fernando eta gustora daude hau gustora ez da harritzekoa Fernando zorionak eskerrik asko tanto nek erabaki askotan esan dugu irabazteko sufritu egin behar dela baina sufritu duzu emajo espero genuen bai oso partido gora espero genuen baina azkenean uste dugu baina askoz gogorrago izan da ez final batean sufrimento handia da eta bueno sufritu asko egin sufritu dugu baina bueno txapela eta txarea merezi du ez aurretik izan zarete ia partido guztian gero Aimar botera hasi da jokatzen eta min egin duzu bai Aimar oso pelotari fina eta normalen bete da bere maila eta oso zaila da bereziki horrelako partidotan, ez? Amaika ez da izan dugu pelotakin, eta azkenean zuek beraienakin, beraiek zuenakin, nahazketa hundia izan da. Bai, bai. Azkenean ja berdin zen, ez? Pilota eta ezer, azkenean personak egon behar dira hor barruan, eta azkenean, bueno, zaila izan da txapela ere bastea, eta haiek ere oso partio hundia egin dute, haien ere merezi dute txapela ere bai, eta, bueno, azkenean pixka neurri txiki batekin ma guretza, ez? Hori eskaintzen diozu oraingo hau. Bueno, Amerikako senidei, para bakit gaur etekin nola satelitez edo internetez bidez ikusien ari da partidua eta Amerikan dauden euskaldun guztiei ere bai, ez? Gero, hemen etorri diren jende guztiei, senidei, etekin, zale guztiei, txapelketa ikaragarri da zidea izan da. Beteka da hondiak eta, bueno, jende asko etorri da pilota ikustera eta, a ber, urrengo partidutan hainbeste giroa eta jende guzten dugun, ez?
Eskerrik asko, Fernando Sorionak. Sariba